gauzak hobeto egin zitezkeen. Zera, nork erabaki zuen kokodriloari krokodilo esan behar dela. Nork erabaki zuen. Eta, etzan konstiente, nork erabaki zuen, etzan konstiente egiten ari zen kalteaz. Hain da, erabaki ostopatzailea. Txorra bat ematen du, baina eskibolako txorra daude, milaka daude, milaka. Horda, zergatik, zer zegoen krokodilo esan behar zela erabaki zuenaren buruan. Konstrukzio nazional bat, hori zegoen. Gu gara nazio, gu izango gara nazio indartxu bat, gu euskalduna gara. Bat zegoen identitatearen aldeko gogo zoragarri bat, eta ni bat etor naiteke, horrekin. Baina hizkuntza mailan izan da, bueno, da, suntzitzailea izan da, suntzitzailea izan da, kokodriloari, krokodilea izan da, suntzitzailea, fia da. Bueno, nik buelta... Gauza, goberdu,